Ya viene la mamá y esas. Kultura zarari jarraituz, Andre Matiari, dantzariak herriaren izenean, agurra egingo diote.
Claro, es que el protagonista que sea de calle.
Gogoa baina ez zaigu axola, haze jende zaelkartu geran gaurkoan arranopola. Hasi berriak kantatzen gaude, hauekin gaur edonola, ikus liteke erreleboa ziurtatua dagola. Ikus liteke erreleboa ziurtatua dagola. Azken batean bertxotan hauek zigintenez erakutsi, Santa Barbaran kale ingenuk dene guztiek zuten ikusi. Baina gaurkoan guk etortzea ez dugu albora utzi, Ontza gainean gaude eta hori zinez ez dugu bagutxi. Ontza gainean gaude eta hori zinez ez dugu bagutxi. Bersolaritzan ibili gera, Gubakina bat urtean, egun politik igaro dugu gure Euskal Herri maitean. Eta batzutan oso politak, gira tartean, ta batez ere orain bezala gazte berrien tartean. Ta batez ere orain bezala gazte berrien tartean. Baina alare gustora zonau, imanu zuri begiran, gaurko egunak berezkoa du hemen daukagun biziran. Zagardo pixka bero ardoan, garagardoari tiran, Bazkalondoan bertsolariak azoze gehiago diran. Bazkalondoan bertsolariak azoze gehiago dira. Ezaltzera izutzen aitonan onduan, Gustora egoten aizolako nalgoan. Belas gozatzen dezu bersoen munduan. Zure konseju denak dituta gogoan. Gazte artean asko zobe kantatzen da. Neri hilera hartzen hausen da hau prenda. Hemen txegoteko zenolako txenda. Nahi kolore polita zaudezu irten da. Aukera polita da hemen kantatzea. Baina kantau aurretik hori baitantzea. Hanetan onena da ondo pasatzea. Behintzat gaur lortu dugu jendea batzea. Inork kantat nahi badu onai godaria. Ba osatuko gera bersolari pila. Baina zertako joan jendearen bila. Guk ere ingo dugu saio honi isila.